Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jaiko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoioz, jaiko guztiun beti erekoa, ontasun guztien iturriak, guk merezi eta uste baino neurria handiagoan betetzen dituzu gure eskariak. Isu ezaztu gukana zure errukiak, askatu gure bihotza leku guztitik, eta eman eskatzera ere ausartzen ez gerana. Zure semek Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko terren ebizi baita, gizaldi eta gizaldietan, San Pablo apostoluak Galaziarrei. Galaziar zentzugabeok, nork liluratu zaituzten, Jesu Kristo gurutze izatuaren iduria zuen begien aurrean duzuelarik. Hau bakarrik jakin nahi dut zuen gandik. Legea bete duzuelako, hartu ote duzuen espirituan, ala entzun duzuena sinistu duzuelako. Horren zentzugabeak atzeraten. Zuek espiritutik hasi eta orain haragian bukatu behar ote duzuen. Alperrik jasan ote duzuen horren beste gauza eder. Alperrek izan badira behintzat, espiritua ematen dizuena eta zuen artean mirariak egiten dituena, legea betetzen duzuelako ari ote da, ala entzundakoa sinistu duzuelako. Jaunak esana. Erantzun salmoa, berenkatua jauna, Israelgo jainkoa. Berenkatua jauna, Israel. Salbamen indarra dugu eman, bere morroi da nire etxean. Ala hitzeman abaizuen bere santuen bidez, beinola bere profeta zituenen bidez. Berenkatua jauna, Israelgo jainkoa. Salbamenak gure etxaien menpetik, gorroto gaituzten guztien eskutik. Horrela egin die gure gurasuen erruki, bere elkarte santua zoroiturik, berenkatua. Jauna, zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei, zuetako batek badu adiskide bat, eta gabardian harengana joan eta esaten dio. Adiskide, emaizkidazu ordainetan 3 lagun bat etorri zait bidez etxera eta ez daukat zer emanik. Baina besteak erantzuten dio barutik, utzi nazazu pakean, atea itxita daukagu eta aurrak eta denok ohean daude. Ezin lindeke jeiki ematera. Baina adiskidearek ate joka jarraitzen badu, ara zer diozu edanbik. Adiskide bezala, ematera jeikitzen ezpada ere, haren lotsagabeagatik beberen jeiki eta emango dizkio behar dituen guztiak. Eta nik hau diozuet, eska ezazuen eta emango zaizuen, bila ezazuen eta arkituko duzuen, jo atea eta zabalduko zaizuen. Eskatzen duenak hartzen du, bilatzen duenak aurkitzen, eta atea jotzen duenari zabaltzen zaio. Zuetako norbaitek aita izanik, semeak ogia eskatuta, harria emango ote dio, edo arraia eskatuta, sugea emango ote dio, arraiaren ordez, edo arrautza eskatuta, luartza emango ote dio. Beraz, zuen gaiztoak izanik ere, zuen semei gauza onak ematen baldin badakizue, zenbatez gehiago emango dien zuen zeruko aitak Espiritu Santua eskatzen diotenei. Jaunak esana.
Jesusek gaurko ebangelioan eskatzera animatu gaitu, jangoikoari eskatzera, bildurri gabe. Justo kontrakoa, konfiantza handikin, jakin da jangoikoak maite gaituela. Jainkoak lagundu nahi gaituela. Jainkoa gurekin dagoela. Aita errukutsu eta maitegarri bat bezala ikusi behar dugula jangoikoa. Hauxe da Jesusek ulertzera eman nahi diguna. Eta halako ejemplu politia jartzen dugu, esan genezake, segur asko, halako humore honean aipatuko zuna. Aita bati, ama bati, bere semeak, bere alabak eskatzen badio, ogi puska bat, ez dio ba, harri bat emango, edo arreia eskatzen badio, ez dio ba, suge bat emango. Jesusek modu honetan, esan genezake, kasi humorez, aipatzen dugu, errealitatea esakun bat. Jangoikoak maite gaitu, gurasoek seme-alabak baino gehiago. Eta gurasoek seme-alabak asko maite ditzazken baino, jangoikoak maite gaitu gehiago. Orduan nola ez digu emango, guk zerbait ona eskatzen dugunean. Egia da, zerbait kaltegarria eskatuko bagenio, elikukela emango, guraso on batek bere seme-alabei zerbait kaltegarria eskatzen diotenean ez dien ematen bezala. Horregatik pentsatu behar dugu eta ikasi behar dugu jangoikoari ongi eskatzen, benetan komeni zaiguna. Eta egia da, eta usanturen batek eta idatzia dauke, jangoikoak dakiela guk baino hobeki zer komeni zaigun, zer egiten digun mesede, baina betide gustoko du, atxegi du guk berari humiltasunez eta konfiantzaz eskatzea. Horregatik, beti jangoikoari eskatzen diogularik modu hortan eskatu behar diogu. Ez exigituz bezala, ez berehala lortzen badegu haserretuz, ez harrokeriz, ez jangoikoak nahita nahi ez guk nahi dugun guztia egin behar dugu bezala. Baizik eta humiltasun handi batekin, errespetu handi batekin, konfiantza, baina baita ere, konfiantza ez bakarrik jangoikoak emango digula guk behar duguna, konfiantza ere jangoikoak guk baino hobeki dakila zer behar dugun, zer egingo digun mesede naizta batzutan guk ez enten ditu. Horregatik, esaten digu, Jesusak ejemplu bat jartzen digu, eta honekin bukatuko dut. Esaten digu, zenbat ez gehiago emango die zuen zeruko aitak Espiritu Santua eskatzen diotenei. Jesusek ejemplu bat jartzen digu gogo hartzeko gauza espiritual mesedegarriak beti jangoikoa, beti prest dagoela guri emateko. Ez bakarrik espiritualak, ez da pensatu behar gauza materialak eskatzea txarra izango balitz bezala, oso ongi dago guk jangoikoari eskatzea, osasuna guk jangoikoari eskatzea, prosperidadea guk jangoikoari eskatzea, gauzak ongi ateratzea, momentu txar bat daudenean, edo arazo bat sortzen zaigunean, ez oso ongi dago gora eskatzea, baina aldi berean konfiantza handi batekin berarenean. Eta pentsatuz berak guk baino gehiago dakiela, eta ez badigu guk momentu hortan nahi duguna behar ematen, zerbait handiagoa emango digulako izango dela. Eskatzen dugu da, Jesusi ikus dezakula beti jangoikoa halako gertuko aita maitakor bat bezala. Gu beti laguntzeko prest dagoena. Eta egin ditzan orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki gaixoak dauden pertsona guztien alde, jangoikoak indarra, osasuna eman dezaien, eska dezaien jaurari. Eta gure irakoen alde gaurko mezasatuan bereziki gogoan hartuko ditugu Demetrio Salvarreri, Juan Jose, Maria Eugenia eta Fermin. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldean ezaten
Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aileko historia uditasunak guresten dute. Espirituak zuen zuerostea edatzen. Goiko indarrek zuri haustezak egiten, oztasun berak gaititu, zerutar guztiak ekartzen. Onar ezazu jauna, haien goresperekin bat egin ditzagulatu bere, gure kantu hotxak. Santu, santu, Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren karizat, eskintzen bizkizuko zuri eskerrak emanez, aldarea zure serbitzari onartu dituzulako. Eta aparik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odonak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zuten izan, eramazu gaitasko sora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan
errok ezakizien horren, gogu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jagoikoaren mamaiatuak zuarekin, San Jose bere sinarekin apostolu santu eginik baitizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean horrez ditzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita Jagoiko aldozten horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zegoetan zerana, santua izan beti zure izena, etor beti zure berdua, egin beti zure aita, zanua bezala horrean, eman dugu gaur egunotako horiek, barkatu gure zorrak, guk ere zure barkatzen dugu izero, eta ez duten taune eman, baina atera gaitzak zure zotik. Atera gaitzak zure jauna, gaitz guztietatik eman duzu bakea gure egunotan. Zure errukiai eskerkak garri bizi daitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaila gaudela. Jesu Kristo gure jauna ezabesnala apostoluei bakea usten zuen bere bakea ematen. Begira zure elbizaren sinistenen eta ez gure pegatuei. Eta zure gogoaten bezala eman duzu elbizaren bakea eman batasuna. Garrero bizi baitzera gizaldi eta gizaldi. Eta jaunaren bakea beti zuekin. Eman zure bakea ekarri. Jagoikoarekin dutxau, zuen kentzen duzu libro katua, Ona hemen, Jagoikoaren dutxau, ona munduko bekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren nahiratituak.
egin dezagun otoitz. Jainko guztiena sakramentu honetan parte hartzeak, ase bezala, zurekiko dugu goxe egarriak, eta erata gaitzala, hartu dugun horretan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaintzatela jainoko guztiena gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Esker